naturaren zaintzako joera ahultzen da. Ekonomikoki, gauzak ondo doa zenean, baiak eskatu gaitezke tximiletetaz, eta hau eta bestea, eta bueno, pixkat estetikoa izan edo ez, baina dirua dago eta gauzak ondo doaz. Baina gauzak gaizki bali madoaz, eta ematen du Europan, gerra eta jarraitzen badu Alemania, ez da biloso ondo, Alemaniak egin du oso tratu txarra, leheno Rusiaren gandik erosten zituen garregaiak, orain Amerikan gandik, ez dira independentia bihurtu, Amerikarrako izaltzen diete. Rezesioan daude, beraldean daude alemanak. Eta parlamentariak olako gauzak gertatzen dienean, ingurumenaren aldeko mugimenduak azkundearen kontrabalimadoa, edo zerbait ez baldintzatzen badute, hori kajoian sartzen dute. Problema nahiko ezaguna da hori. Egonaldi ekonomiko honetan, aukera hori, nola baiteko aukera hobeak ditula. Nik gauzak okertzen dienean, baina enpleguak eta diruak eta hipotekak eta loko gauzak lehen postuan jartzen dira eta gero beste gauzuiek asko azten dira zoritxarrez. Eta nik uste horren aurrean gaudela. Europan behintzat gauzak ez badi asko aldatzen krisialdi baten aurrean gaude. Iruditzen zait niri. Bueno, asko zabaltzea eta intxikutatik oso urruti guanez, ez da egit espada beste karpenik edo, etengo deu, zoritxarrez nik uste gai hauek behin baino egiten ekarri berkoitula, esan dakoagatik ez, datuak ez dialako broma. Eskerrik asko, tortzeagatik eta goain udara dator, zautzen bakizue udaran mundua bukatu iteala, eta udazkenean berriro hasteala, orduan irailen hasiko geha berriro gure martxakin, eta ondo pasa.